Bilboko elizbarrutiak eraikin berean batuko ditu gaur egun 12 leku ezberdinetan sakabanatuta dagozan pastoral, kultura, hezkuntza, gizarte eta karidade arloetako zerbitzuak. Erabaki honegaz, Bilboko elizbarrutiak hobeto aprobetxatu gura ditu bere baliabideak. Eleizak Bizkaian egiten diarduan gizarte egitekora fondo gehiago zuzentzeko helburuagaz. Hauze egiteko Murias taldea enpresa eraikitzaileagaz lortu da akordioa. Eraikin barria gaur egun magisteritza eskola dagoan Orubean kokatuko da. Hau da, Barrainkua, Eros eta Lersundi kale artean dagoana, Abandon, Orube horretan. Zer egongo da eraikinean? Agian eta lehenengoa mutualiaren ekipamendu bat. Mutualia gizarte segurantzeagaz lankidetza daukan Euskadiko erreferentziazko mutualitatea da. Eta, honez gainera, Elizbarrutiko irakasle eskola. Eraikin barriak eskolari eta bere hezkuntza eskaintzari erantzun egokia emongo deutso. Oraingo ekipamendua 1960 eraiki zan, eta obrak iraundagien bitartean, leku barri bat emon beharriako eskolari, eta hauze San Pio 10. plazan egongo da. Deustun unibertsitatetik oso hurbil dagoan lekua. Irakasle eskola gaz batera, ondorengo honeek izango dira kokagune barrian. Bizkaiko Eleizaren histori artxiboa, Elizbarrutiko erakundeetako liburutegien fondoak, Ikaro dokumentu interpretaziorako zentrua, Elizbarrutiko irratiak, Bizkai irratia eta Bilbo irratia, Elizbarrutiko ikastetxeen Añoberos fundazioa, Elizbarrutiko teologia eta pastoraltza institutoa, Kuria, orain arte 3 kokagunetan dagoana, Begoña, Plaza Barria eta Santiagoko plazatxoa, eta pastoral zerbitzu nagusiak. Bertan egongo dira baita be, Labairu Fundazioko etnografia eta euskera sailak, Lagungo Fundazioa, Jakinbide, Elizbarrutiko liburu denda, eta Bilboko Elizbarrutiko Karitasen zerbitzu administratiboak. Eraikinak barne hartuko ditu lur arrasaren azpian, irakasle eskolaren gimnazioa, Elizbarrutiko dokumentu fondoak, eta hirigintza arautegiak eskatutako aparkalekuak. Eraikin multzoan, Lersundi kalean, erabilera publikoa izango dauan arkupe bat egitea aurrekusten da. Elizbarrutiko erakundeetako profesionalak, BAM irakasle eskolako ikasle, irakasle eta beharginak, eta askotariko zerbitzuen erabiltzaileak bat egiteak Bilbo Uriaren erdigunean lehen mailako kultura eta hezkuntza interesgunea sortzeko aukera emoten dau.